Aitona Florenek berezia du batetik gaia, dolua delako, heriotza eta dolua esan dezake, baina batez ere dolua hitz egiten du. Heriotzaren ondorengo, prozesu gogor horretaz, baina haurraren ikuspuntutik, eta nik uste dut berezia hori dela, ezta? Dolua kontatzen duela edo azaltzen saiatzen dela haurraren begietatik, eta ez gaude ohituta, ez? Helduok askotan gure begietatik ikusten dugu dena eta pentsatzen dugu aurrek ere holaxe ulertzen dutela dena edo ulertu behar dutela dena, bestela ez dutela ulertzen, ezta? Aurrek beste modu batera ikusten dituzte gauzak eta nik uste dut hori duela berezi, kontaketa hori. Bai, dudarik gabe, bazen, lehen ere esan dut, etzan liburu edo lan saritua izan, argitaratu zen momentu horretan, beste lan asko bai izan dira sarituak eta ondoren argitaratuak, eta kasu honetan, hau zen besterik gabe idatzi nuen liburu bat, argitaratu zen, eta bai sentipena nuela itzalean bezala gelditutako lan bat zela, eta behar bada horregatik zen nire kutxunetako bat, ezta? Ikusten nuelako edo iruditzen zitzaidalako ahaztuta edo gelditu zela, ez? Eta niretzat bazen oso istorio berezia, eta, hori argitara ateratzea orain, sekulako poza. Dolua hitz egiten dut, baina kasu honetan hori aukeratu nuen iruditzen zaidalako aurrekin heriotza ez dela gehiegi lantzen, ez dela gehiegi hitz egiten, edo askotan ez dakigula nola heldu gaiari, eta doluari are gutxiago, eta horri heldu nahi nion, ezta? Aurren ikuspegitik gai horiek nola ikusten diren, nola lantzen diren. Dudarik gabe, aurren munduan heriotza ere hala esango nuke, heriotza orokorrean badela tabu bat. Denoi kostatzen zaigulako eta normalean saiatzen garelako saiesten edo urruntzen edo zenbait galdera ez dakigu erantzuten, eta orduan, egiten ez badizkigute hobeto, ez? Orduan, deseroso edo sentitzen gara askotan ez dakigunean zenbait galdera erantzuten. Eta suizidioarena ere bada nire ustez gizartean tabu den gai bat, oso egunean dagoen gai bat, asko gertatzen den egunerokotasunean asko ematen den zerbait da, baina gero badirudi isilpean edo itzalean gordetzen saiatzen garela, ezta? Oso desberdinak dira, bi prozesuak bietan sentitzen naiz oso gustora, baina bat aukeratu behar banu uste dut helduena aukeratuko nukela, baina ni ere irakurle bezala hartzen naizelako. Gauez, nik beti gauez idazten dut, ez dakit egunez idazten, ez dakit, ezintasun bat da. Saiatu izan naiz, egunez idazten, baina normalean gaua iristen da eta egunez idatzetako guzti hori ezabatu egiten dut, benetan. Ez da nire ahotsa, ez dut sentitzen nire ahots bezala, edo nik nahi dudan ahots hori ez da egunez idazten dudanean. Eta gero batzuetan lanak bukatzen ditudanean ozenki irakurtzea, hori soinua iristeko edo behar izaten dut, nire lana ozenki irakurri. Leire Bilbao aukeratuko nuke, uste Maiterekin elkartzen denean, Maite Mutu Berriarekin elkartzen denean, gauza zoragarriak egiten dituztela elkarrekin, haur literaturan, eta niretzat bada, fokua jartzeko moduko idazle bat, batez ere haur literaturan, azpimarratuko nuke. Eta, gero, helduen literaturan gehiago kostatzen zait, aukeratzea, naiz ni idazle bakarrekoa, baina, Eider Rodriguezen ahotsa asko gustatzen zait gauzak nola kontatzen dituen, eta behar bada momentu honetan bat aukeratu behar banu, bere ahotsa aukeratuko nuke.